Ba, besteak beste, minorizazioaren ajeak direlako. Eta minorizazioaren ajeak dira sozialak, dira psikologikoak, dira hor Jose Azurmendik esaten duna, ez? Hizkuntza minorizatu bat ematen da herri minorizatu bat. Pertsona minorizatuen komunitate baten. Ez da bakarrik ez hizkuntza baizik eta zu, persona bezala, zure aurrekoak, hizkuntza horren galera edo hizkuntza horren berreskurapena, hori dana zure buruan dezu esan, guk geuk ere gure gezurrak sinisten ditugu, ez? Ba, zait, emakume bate sinistu ezak amizela, urte eskeia da igual emakume bate ezin ditugu zauztiak egin. Bai? Ba, bueno, hori darako gizartearen mezua eta gu azkenen gizarteko jendea geha eta ez da erresia esatea ez ez. Hau kontrakultura bada azkenen, eh? Da, zoaz, korrenteren kontra. Bon, euskara ezin da inposatu. Bueno, bardun lehenengo gadera eta gaztelera bai. Ba, erantzun marko du, hori esaten duna. Gaztelera esan dezak ez da inposatzen. No ez da inposatuko. Osa, inposatzen da politikoki, sozialki, juridikoki, alde guztitatik inposatzen da. Askotan bai? Inposizioa ditze zaio, hizkuntza baten normalizazioari. Bai? Hizkuntza bat, gutxiagotasun egoeran da on, hizkuntza bat normalizazio batera iristeko neurriei esate zaie inposizioa. Lehen esan dut, emakumeen eskubideak, edo berdin dit, edo ekologiaren aldeko borroka, edo euskararen aldeko borroka, edo subordinaziotik datozen, edo langile borroka, datozen egoeratako borrokak, zin dia erosoak izan, bere horretan. Bai? Esan nahi du, emakumeak egun behar bali madeu, ez da gizel forotan, edo tokitan, edo anadala, esan nahi du, gizonen bakien duen barko dela. Hora xe, numeroa dia, hemen 10 lagun daude, bueno, ba, emakumeak ere aukera izan behar bali madeute, gizonezkun batzuk egin barko dira. Hizkuntzak inbeste, inbeste, baina bueno, hori da asumitu beharko litzateen gauza, ba, nik uste, hain zuzen, esan behar da eske, neurri hauek normalizatzaia die, neurri hauek justizia sozialekoak dira. Bon, justizia soziala inposaketa bada? Inposaketa da justizia soziala? Hizkuntzaren normalizazio inposaketa bada?